Diot, agian ez doela antza emoten nire bideotan, baina 19. mendean biztanleriaren erdilea edo emakumeak ziren. Orduan, nola zan emakume izatea karlistaldietan? Eta adibidez, jarri gulotxo hemen Pankraziaren kasua, Zumalakarregiren emaztia. Pankrazia doio dela mata hemen daukeu bere irudia, hemen agertzen da moda neoklasikoarekin, ze bea jaio zan 18. mendeko azkeneko urteetan, hemen bere jostunkuntza daukeu, ikusten zuen bezala Goraizak oso txikik ziren gizakia garai hartan oso txiki ezalako, hemen bere poltsoa PDZ jartzen duela Pankrazia de Zumalakarregi, ze dirudienez garai hortan bere abizenak ez zuke inongo garrantzirik emakumeekin gertatzen zen bezala. Ezan bat erresa izan Pankraziarentzat Tomasen emazte izatea, ze militar baten emazte izateak bere bizitza hankaz gora jarri zuen. Bere senarraren etxaiak liberalak ziela bere gana juntzien eta ondasun guztin kendu zizkioten, eta horrez gain atxilotu zuten eta eraman zuten Iruñako konbentu batea, askatu zutenean edo liberatu zutenean Frantziara joan behar izan zuen babesagatik. Eta amaitzeko hemen daukeu burun jartzen zuen apaingarri bat. Ikusten dugun bezala karlistaldietan emakume baten bizitza gizonen itzalean kokatzen zen. Tomasek hartutako erabakien isla izan zen Pankraziaren bizitza. Gehiago ezagutu nahi badezu, bisitatu Zumalakarregi museoa.